Eustaten azken datuen arabera gero eta herri euskaldunagoa da Galdakao. Baina horrela ikusten dute herritarrek ere, goazen galdetzera. Egunkarean irakurri dut, uneko 6-4 pertsona euskaraz egiten dabela Galdakao. Baina ni ez nago ados, uste dute hori ez dela erreala. Uste dut gitxiago, Gero eta gehiago jakin bai, baina gero eta erabili gitxiago. Ez da hain euskalduna. Nik uste bai, zapurtxo bat eskoldunago dala. Ez dakit nire ingurua badan bakarrik, baina nire ustez bai. Nirentzat gehiago. Kolaldean edo bai, eta umen artean, bai ikusten dute euskara erabiltzen dela, baina gero ez pentsa, herrian bertan ez dut hainbeste ikusten. Horretan entzuten da gehiago. Egun guztietan da bai. Gehiago bai. Ume mailan uste dut euskaldunagoa dela. Gazte mailan euskaldun asko dago, baina erdera da nagusi. Zaharrok talde txobi edo 3 baino eskara holan euskaraz bizigarienak. Jakine askok dakizie, baina utxurarik ez edo ez da gizapazten den.